Kaixo eta mila esker etortzeagatik. DBH lehenengo mailako gure ikasleek azaroaren 25ean indarkeria matxistaren aurkako egunean beraien ekarpena egitera datoz. Lehenengo ebaluaketa honetan lehen zibilizazioak aztertu dituzte, bertan bizi izan ziren emakume esanguratsuak ezagutzeko aukera izan dute, gidoi bat sortu dute, entsegu gazteak pasa dituzte, eta, oraintxe bertan ikustera zoazenaren atzean ikaragarrizko lana dago. Irakasleon aldetik azpimarratzekoa, ikasle hauek guztiok egindako lana erakutsitako ardura eta lankidetza. Zuetaz oso harro gaude. Besterik gabe, isiltasuna eskatuko dugu, konzentrazioa oso garrantzitsua delako gaur, mugikorrak itzalita, eta isil-isilik ikasle hauen lanaz disfrutatzera. Mesopotamian gaude. Kristo aurretik 2285 eta 2250 garren urteen artean. Hemen dugu Eneduana. Zarbonakadeko erregearen eta Taslutum erregiaren alaba da. Aitan Nanar Ilarri Jainkosa Sumeriarraren apaiz handeren nagusi izendatu zuen. Ur hirian bizi da, Sumeria hegoan. Eneduana idazlea, legegilea eta astronomoa da, emakume boteretsua. Asko daukazue ikasteko. Aurkezpenak egingo ditut. Hau inana, edertasunaren, maitasunaren eta gerraren jainkosa. Hau ere boteretsua. Berentzun du, zer kontua da hori jainkozari gabeko mundua? Bai, guk
Beno, baliteke gure zibilizazioak atzeraren izan hainbat kontutan. Zuek hemen botera arrakala ezta? Arrakala zuek duzuena. Emakumeon gaitasunak zalantzan jartzea ere? Lasai ere bana lasai. Guk ez. Guk jakimina besterik dugu. Goizaz zer emakume eta duzonen arteko berizketan. Mesopotan janez, lehenengo zibilizazioa da gure, baina zeimat alertan zuena berako jago. Nabarmen! Uste dut neko ikasi dugula. Haien ez, ezaretu egin dira, haiko zakote ziren. Itxura horiekin ez nezka. Kristaurretik 1340 urtean gaude orain. Antzinako Egiptoko 18. dinastia dago indarrean. Hemen dugu Nefertiti. Nefertiti zenak edertasuna iritsi da esan nahi du. Eta halaxe da bai, emakume ederra eta boteretsua baita. Senarrarekin batera monoteismoa eta ondoren ikonoklasia bultzatu zituen Nefertitik. Aton zen jainko bakarra Nefertitiren garaia. Zuk altzara halko geldaria. Bai, ni jau, zentratzeko prest? Berriro! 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 Ezin dut gelitu. Nire zei alantzako etorkizun oparo eraikin behar du. Un honetan herria beratxa da gurea. Baina ez horietako apotik erosak itoretezke. Prest egon behar dugu. Ja, baina arte esango bizkatu bat zenez. Aizke, nik uste dut entzinak Egipto daudela. Zuek uste duzu Nefertiti ezagutzeko aukera izango dugula? Bai, ziur baietz, hau Egipto da. Bai, baina Egipto oso handia da. Uste dut historian zehar gauden garela. Ez gara galdu. Hemen da, entzun, nagai dator! Frontoi dator meso irakurra duzu, lasaiteko da, ez omen dago berriri. No news, good news. Atxuz! Nola bilo! Ez gatoz borrokatzera. Nortu zarete, zer ezen duzu hemen? Ez zer hemen egunako, alde. Mesedez, irailuz egin dugu, utzi galdera batzuk egiten. Orain ezin du, irautza du jokoan, edozein momentutan etor daiteke norbait erasotzera. Nortu zarete, zer duzu ez honean? Bueno, eroso jatoz jantzita, besterik ez. Eroso, eta hau zer da. Arma sekreturen bat. Oken baina, eroso, horrela zinta ez eroso, ondera duzu erosita toztuta. Gatza? Bueno, baliteke zuen erropa erosoa izatea. Tira, edo batzeko dekorari. Ez dizugu denborazko kenduko, galderatzen egitera gatoz. Zugandik ikasi nahi dugu Nefertiti, ez gara txaiak. Emakumeak Egiptoko historian izan duten garrantziaz gehiago nahi dugu jakin. Zungo txarra zote da zuen, emakume, zer dakin nahi duzue? Badakigu zu Nefertiti zarela, Egiptoko faraia. Bai, ala da. Eta zure zenara Akenaton dela. Bai, hori jakina da, Egiptoan. Baina goetak izan dut iratoz, 2008. Agarra jona ja, 2024. Eta 2024 izangoan ezela diozue. Bai, oso ospetsua zara, eta jende asko ezagutzen zaitu. Bueno, nire konfiantzera hasi zarete. Lehen esan duzu irautza bat daukazula eskuartan. Zer esan nahi duzu horrekin? Iraldatu nahi dut, jainko bat eta bakarra izango dugu. Herritarrek ez dira zenatuko. Ez, bai zera. Ni faraoia naiz eta botera daukat. Aton izango da jainko bakarra. Aton jainko bakarra. Hori da, neska.
ondo Nefertiti, zu emakumea eta boteretsua. Bai, emakume boteretsua. Zer gertzen zaituzte? Akenaton horregarekin ezkondu ditzenan bere botere berdina jaso nituen. Bueno, bat desberdintasuna... Beretan erartuan ez dago desberdintasuna. Nik. Bueno, bat boteretsu izatekotan nik. Gure garaian, herrialde gehienek gizonek gobernatzen dute. Bizpenaka emakume batzuk boterea lortzen ari dira, baina ez da horrepena. 193 herrialdetatik 22 emakume lehendakari daude zuenik. Bai, hori ez dago ondo. Gauza gaizki daudenean, eskuratza ezinbestekoa da. Arrazoi duzu, baina zain, erresa. Galdera bat, zein da zure izanaren izanaia? Nire izanaren izanaia edertasuna iritsi da, nik emakume delga naizelako. Tira, neko aldera egin dizkidazue. Nik irautza daudu jokoan, eta zu neko lan duzuen zuen gari xerebro horretan. Gure denbora lerroan antzinako Greziara egingo dugu jauzi orain, Kristo aurretik 630 urtera. Hemen dugu Safo, greziar olerkaria da bera, greziar olerkari garrantzitsuna. Platonen mitologiako musen parean irudikatu zuen. Saforen poemak aintzat hartuak izan ziren antzinatean, eta poeta askorentzako inspirazio iturria izan zen. Kristo aurretik 5. mendeko Atenazen ezagutu eta errezitatzen ziren. Antzinako Erroman ere ospe handia izan zuten. Saforen maitasunezko poesian neski eskainak dira. Izan ere Safo homosexuala zen, Safo lesbozen bizi zen, eta horra lesbiana hitzaren jatorria. Eta besten arabera itxasontzia. Ez dut ulertzen nola duzun horrelako gaitasuna poesiarentzat. Eskerrik asko Arani, baina mesedez ez moztu poesiarian. Nolik hasi zuen poesia politak egiten, harrituta nago? Nire kasak, azteko asko irakurriz, jakin ezazte ikasle maiteok irakurtzea dela idazketaren eta ulermenaren oinarria. Eta inspirazioa nire inguru aztertzetik dator. Musa zara. Nire poemetan zuek zaudete, nik emakumen arteko maitasunari idazten dut, edertasunari idazten dut, bizitzen eta sentitzen dudanari buruz idazten dut. Hori baita, oberen ezagutzen dudana. Nire poeman nire musan zuzentzen dizkiot. Barkatu, zer da musa bat, inoiz ez entzuten dut? Musa bat, bai idazle eta margolari adibidez, lanak egiten eta inspiratzen laguntzen diguten pertsonak dira. Gehienetan gun baitatzen ditugun horiek. Orduan oso garrantzitsua dira musak, ez da? Bai, sortzainontza bereziki, baina edot guztiok behar ditugu irazo iturrian, nire maitatu, non miluztu, baina nostarete zuek Atenazetik zatozte, Korintotik agian, ez zarete aurpegi ezaguna. Gogeta dakarren mendeko ikaslea gara. Emakume esaguratxoak
Zu horietako bazarenez, zure bizitzari buruzko bitxikeri batzuk jakin nahi ditu. Orduan ospetsua izango naiz. Bai, ospetsua. Emakumeen arteko maitasuna definitzeko safismo eta lesbianismo hitzak erabiltzen dira. Zu batik. Lesbos Irlan bizitzen emakumeek poesia gile famatu batik. Zu zeuzak. Benetan, emakumeen arteko maitasunari izena jarri dioze, baina ez aldariko hori etorkizunean zergaiti jarri dioze izena. Komplexua hartzeko zafo. Etorkizunen gora bera asko egongo dira zentzu horretan. Berdina arteko maitasuna debekatu ere egingo da. Gure garaiak zorionez, gero eta hartuago dago, baina homofobia hor dago. Homo zer? Sexu berdinikoa elkar maitatzea borrokatzeari homofobia deitzen da. Ai ama, beldurgarria, zer gertatzen ari zaio zuen zibilizazioari, baina atxerantz joan altzarete, irakurri eta idatzazuen maitasunaz, eta ez borrotaz. Ai ama, ongi alzaude! Esan diozuen barrabazkeria guztiak entzun ondoren zorabiatu egin da. Bera oso zentzioera da. Ezin dut kontu hauek entzuten jarraitu. Isildu mesedez. Zuen mundu horretako gizartearen pentsera dezegoki horiengan informazio esan du. Gehiegi da egun baterako. Barkatu, ez dugu gehiago hitz egingo. Egia esan ez dugu nahi etorkizunerako daukazun ikuspegura ikorra zapuztu. Egun, zer gertatzen ari da hemen? Afrodita maitea, zuzara? Faltan botatzen zinturan, eta bisita bat egitera pentsatu. Ondo etzaren, momentu zarean etorri niz. Nortzara zu, ze polita zaren? Nik Afroditanez, maitasunaren eta edertasunaren jainkosa. Nondik zatoz? Zipretik nator. Hau da, nire jaioterri. Non dago Zipre? Zipre Mediterraneo itxasoan dago. Turkiatik oso gertu. Egin da gertu izan ona. Itxasoz Nikosiatik. Hau pozaz ikustearen gainbera erortzen ari zait etorkizuneko kontuak entzun da. Lasai maitea. Etorkizunean maitasuna gorotoko dute eta izena jarriko diote homofobia. Hain nire zako eta lagun bere maiteo. Beldur eta komplexuek irabaziko dute, borroka garai bat zuetan. Baina zuek erredan, tinko. Eutzi maitasunari eta eutzi zuen muzi. Eta etorkizuna zuena izango da. Maitasunarena eta askatasunarena. Baina nola kontatu du historia Safo bezalako sortzaile handi baten historia? Azalpenak eskatzera goaz orain. Zer dela eta desitxuratu edo desagertzeari dira azpimarragarriak izan diren hainbat emakumeren figurak historian zehar? Si non potessi calix transire, nisi viva illum, fiat voluntas tua. Safo, ja. Idatzi hauek... Safo, ja. Safo, ja. Hala. Safo, ja. Iritzi hauetan sexu berdintasuna aldarrikatzen du. Emakumea gora, emakumea bera. Zer da hau, nazkagarria da idazten zuena. Zutara. Ederra hauen zen, baina baina hor daki. Ja, nik itxusia, txikia eta hotz koloreko azalarekin deskribatuko dut. Musa ikaragarria. Hori. Gainera, bere poesiak irakurtzarekin begiko mina ematen dute. Arrazoia, poeta ona, emakume izan da, nola izango da poeta ona? Ja. Hau da sorabi bat. Bai, zer, non dute? Zein dira bihoriek? Ondo entzun dut, ez dakizu nor naizen, nor
zarete zuen. Lasai, motel, guzomeak hau herri eskolako ikasleak eta zu? Gu Taziano eta Ovidio gara. Nortzuk? Ni Taziano naiz, egon den idazle kristau honetariko bat. Eta ni Ovidio naiz, Erromako poetariko onena. Patxenko eta Hugo zer? Ovidio eta Taziano de Montre! Lasai. Safo, desikretu duzue, zer dela eta, zertarako? Zerbatik ari zarete beraren zain gauza txapek idazten? Emakume sortzaile batekin nola monez bere gale. Horrek beste emakumenik jarraipena emango dio. Eta zer du atxarra horrek? Aizu, pizkara komplikatuta zaude, ezta? Zer ben txarra horrek? Zuek mutilak izan da nola duzuek Saforen pausa jarraitu. Gu mutila gara, bakoitza bere lekuan. Bera, Saforen pekatua emakume independentea eta sortzaile bikaina izan zen zuentzat. Adi, mundu honetan emakumeen jakin eben berute non kokatzen diren. Zeren gu gora sortzailea. Ezin da hartu, beste emakumei txoiak burura igotzen egotea. Zinetzi ez eguzue, zuen hobeare zari gara eta. Kendu ez hori, ni ez nahi zuen zelako. Nik ez ditut zuen beldur eta txoraketak. Te jakin ezazue, gure garaian mutilok ere berdintasunen alde gaudela. Orduan zuen garaian emakume poeta gaude. Ai, asko, eta zintzilariak, eta gintariak. Historian zehar emakume ospetsu asko egon dira. Adibidez, Amaia Lasar, Itxaro Borda eta beste batzuk, eta denak bikainak. Oidio, non gaude, nora guaz, zer da hau? Zuebiak egin duzuena, Zaforekin maltzukeri hutsa da. Nahi duzuna idatzi, gure garaian egia jakingo gara. Hau ez da posible. Beraz, jakin ezazue zuen idatzi ez dutela beraien helburua lortuko. Egia beti gainantzen da. Buelta gaitezen gelara. Lehen zibilizazioetan beraz ohikoa zen emakume erregina apaiz buru edota jainkozak aurkitzea. Boterea arrakalaren arrastorik ez Sumeriar herrian, sexu eskatasunari dagokionez ere antzinako Grezia eredugarria izan daiteke. Zer gertatu zaigu beraz, aurrera egin dugu edo atzera neurri batean, ondoriak aztertzeko ordua heldu da. Pizka manatuta beretzen. Baita ni ere. Tira, zer iruditu zaizue gaur ikusi duzuena? Lehengo zibilizazioak eta emakumeen historioa jakinda zer ondorio atera ditzakegu? Oso interesgarria izan da hiru emakume hauek aztertzea eta beraiekin egotea. Ekatera ondorio bat, lehen zibilizazioa Mesopotamia eta Egipton gauza batzuetan gura betek zebiltzala. Akropolia! Baina agintan dauden baina gaur egun agintzen dauden emakumeak lupaz begiratzen dira. Eta ez daudenak ere. Matxismo oraindik oso onartuta dago. Mesopotamian emakume batzuk nolabaiteko berdintasun estatusa lortu zuten. Egipton gizona eta emakumea ondo bereizita zeuden gizarte tradizionaletan. Baina Nefertitirekin ikusi duzun bezala eskema aldatu nahi zuen erretzat. Grezian gauzako okerra da, homosexualizazioari dagokionez ikuspegi aurreratuago bat agian, baina patriarkatuak indarra hartzen dut. Eta mila urteren ondoren hemen gaude, oraindik asko dira ez matxismoa eta feminismoa ere osatzen dutena. Bai, hortik hasita gaizki. Denok eskubide berdinak eduki beharko genituzke. Azaroko 25 indarkeria matxistaren aurkako eguna aldarrikatu beharra ere. Bai, zoretzaren oraindik aldarrikatu beharra daukagu. Badakizu zen duen katxortegirekin. Eta hori nor da ba? Azken olinparetan parte dut eta gero, bere gizun esanako atleta bat errezuen. Eta nola ez duzatu gaiak albistetan? Albiste asko eta asko ateratzen dira egun eta ez dakit bat ez harri garen noiz.
Gogoratu ze gertatu zen hori jo. Gizon batek bere bikotetira izandakoa tiro zin zuen eta gero bere buruaz preste egin zuen. Bara garaia guztia latzeko. Bai, baina nola, indarkeria matxista moztuta, agente postuak hartuta, Gure eskubideen alde borrokatu behar dugu. Arrazoia zu, bai. Tira, gaur indarkeria matxistaren aurkako eguna da. Noiztik du eguna? Badakizu. 1980 beretzitik aurrera dugu indarkeria matxistaren aurkako eguna. Eta zergaitik egun hau? Egun hau Mirabala izpelkirka matxistaren ondoren proposatu zen. Azaroaren 25ean hilik aurkitu zituztelako. Eta nor dira Mirabala izpak? Dominikarra Errepublikan 1960ko azaroan torturatu, bortxatu eta hil egin zituzten 3 ahizpa. Maria Teresa, Patricia eta Minerva. Ausartak izan ziren, ni ez dakit hain ausarte izango nintzen. Bakarrik ez da erraza ausarta esatea, baina denok elkarrekin gara. Indarkeria matxistarik gabe aske! Dardarka zeruak, kalea estatuak, dardarka epaie, legedi estuak, emakumea gaude, ia lertzean, garrasi batekin egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte, ama naiz neskato, ez astu izenak izan zirelako, grebara joaten diren kideen gaitik. Azki da oiukak plantatzea gaitik. Denontzat eredu zaretenen gaitik. Mundua irautzen duzuenen gaitik. Beldurrak usatuz, kantuan jotake. Bada zerrezkatu aldarrikatua. Zama urratu arte, bizirik eta azke. Dengoz jauzi dadin patriarkatua. Denari zu eman, apurtuz eraiki. Inor begiak itxi ezkero jaiki. Jadanik ezin gaitu inor gelditu. Bat ikutuz gero, 1000 ikutzen gaitu. Nina izane, Judit, Marta, Talea. Nina Ingrid, Paula, Maribi, Andrea. Ni naiz jipoitu zenuen emazte hau. Ni umezurtz utzi zenuen umea. Ta aurre egingo dizun emakumea.
hitza dauka besti honek, orduan zutik denok, zutik. Mundiala da emakume indartsua.